Berri izango dugu, Fernando Barrenarekin, egunon. Bai, egunon. Europako parlamentura bidean zaude, baina egin duzu denbora tarte bat bertan. Parlamentuan landutako zelementuk eragin digute Euskal Herritarroi azken lege gintzaldi honetan? Bueno, ba, nik uste dut, orentxe berriki entzun dugun bezala, ez, herritarroi Brusela oso urrun gelditzen zaigula, ba, askotan esaten da, eta nik uste dut ere, badela, realitate bat, arrazoi desberdinagatik, gero komentatuko ditugu, baino percepzio hori esango nuke ez dela oso erreala, ez? Bruselan egunerokoan ateratzen dira aurrera direktibak eta denetariko erabakiak guri gure egunerokoan eragiten digutenak. Uste baino askoz gehiago, inkluso gauza guztiz domestikotzat dauzkagun erabakiak eta araudiak, ba, askotan hemen bertan egiten direnak, eta Madriletik datozenak, erabat mugatuta agertzen dira, ez, aldez aurretik Bruselan hartutako erabakien ondorioz, neurri fiskalak direla, edo marko finantzieroak, edo horrelako gauzak, ez, beraz, nik uste dut garrantzia dagoela, eta esate baterako orain Garbiñek aipatu du, adibidez, ez, migrazio eta asilo ituna berriki onartu dira bertan eta eragiten digu bete-betean eta besteak beste aurreko egoeraren hainbat aspektu errepikatzen dituen neurrian esan daiteke momentu honetan adibidez Bidasoan gertatzen ari den guztia, ez, migrarien harrerari dagokionez bueno, orduela iturri, politika Europar batean, ez? Eta horrelako zera adibideak dozenaka jarri litezke mai gainean. Aipatuko ditugu, beste aldarrikapen eta beste ekimenetako pare bat, hor, asko aipatu zen elementu izan zen, hizkuntzen ofizialtasuna, hau gehiago lotua Europar batzordeari, tartean euskara, hau ze puntutan gelditu daldu den legegintzaldian ba, antzia gelditzeko arriskoa badago? Bueno, hor badago akordio bat, Madrilen lortu egin zena, ez, hainbat alderdiren presioagatik eta izandako negoziazioetan, Bruselara eman behar izan zena Espainiako gobernuaren aldetik eta presioa egin Europar kontseiluan, ba hor gauzak aurrera atera zitezen eta oraingoz geldirik dago, hainbat estatuk eta ez dutelako begi honez ikusten horrelako aurrera pausu bat ematea, ez? Batzutan arrazoi praktikoak edo eta bueno, ba, hizkuntza asko direla edo eta diru aldetikoak, ez, ekonomikoki itzultzaileetan eta ezakizen bat gehiago suposatzen duela, argudiatzen dira, baina horiek arrazoi kosmetikoak baino ez dira, ez, horren atzean dago esango genuke badago arrazoi politikoaren maigaineratzea hainbat estaturi beldur ematen dielako beraiek etxean dituzten gutxiengo linguistikoei begira eta bueno, ba, batzutan ematen diren tratamenduak ez dira izan beharko liratekenak, ez? Eta gero badago beste arrazoi bat, nik uste dut funtsean askotan aipatzen ez dana, baina nik uste dut funtsean dagoena egoera honen zera garapenari dagokionez eta da momentu honetan ofizial diren Europar Batasunean ofizial diren hizkuntza guztiak estatu baten hizkuntzak dira. Nez eta txikiak izan eta nez eta euskarak edo katalanerak berak baino hiztun gutxiago eduki, ez? Eta hor nik uste dut dagoela funtsa, ez? Gainditu egin behar den ba oztopo psikologiko, baino baita ere politiko handia, ez? Estatu askok ez dutela begionez ikusten estatu baten ez den hizkuntza bat ofizialtzat hartzea Europar Batasun osoan. Eta guretzako aurrera pauso itzela izango litzateke, eta beraz nik uste dut hortan presio egiten jarretu egin behar dela, euskararentzako batasunaren hizkuntza ofizial estatusa lortzea ekarri lezakelako babes handiagoa, inkluso buelta onera etxera, ez, euskararen egoera domestikoan ere. Hor beste proposamenetako bat erabakitze eskubidearen baitako self-determination caucusetik handator, ze puntutan bukatu du legegintzaldia proposamen eta lanbide honek?
Bai, bueno, ba, bukatu egin zen proposamen zehatz baten aurkezpenarekin, ez? Hor egin genuen lan politiko bat, gogoratuko duzu legealdian zehar Europaren egoeraren inguruko konferentzia burutu egin zela, ikusi genuen horren arira aukera bazegoela, eskusartzeko, azpimarratzeko ze garrantzia daukan Europaren etorkizunerako, demokratizaziorako eta inkluso Europar proiektuaren jarraipenerako estaturik gabeko nazioen partzea eta parte hartzea eta nahiak kontutan hartzea. Eta esan bezala legegintzaldia bukatu dugu mai gaineratzen proposamen zehatz bat indarrean dauden tratatuak ikutu gabe albidetuko lukeena hain zuzen estaturik gabeko nazioen erabakitzeko eskubidearen ariketa egin ahal izatea. Bueno, planteamendu guztiz, juridikoki guztiz babestuta dagoen ikuspegi batetik, ez? Segurtasuna ematen jendeari, bain zuzen ariketa horren burutzeagatik, ez dutela, bueno, ba, Katalunian gertatu egin zen bezala ondorio txarrik pairak dugu, ez? Dugu saiatu gara azaltzen, aukera izan dugun leku guztietan, ez gu diodanean ez bakarrik EH Bildu bezala, baizik eta beste diputatu asko, estaturik gabeko nazioetatik datozenak eta autodeterminazio kaukus hori osatzen dutenak, bain zuzen estaturik gabeko nazioak ez goazela arazo gehiago mai gainean jartzera, baizik eta aniztasunaren babesaren ikuspegitik bagoazela ba, bake egoerak egonkortzeko eta istiluei ba, konponbideak emateko balioa daukan zera proposamen bat, ez? Eta hori egin zen, eta nik uste dute hori izango dela datorren legealdiko autodeterminazio eskubideari dagokionez ba, lanaren aspektu zentral bat, horren zabaltzea eta horren inguruan lan politiko bat burutzea. Hor bada elementu deigarri bat, orain Errepublikak hautagaitzan, BNG eta RC, Europako Aliantza Librea taldean murgiltzen dira, EH Bildu berriz DELEF taldean. Bai. Ulergarria da banak eta hau koalizioan aurkeztu arren edo zeintzuk dira bi taldeen arteko ezberdintasunak? Bueno, badakizu, zera, Europar Aliantza Librea bada talde bat Europar Parlamentuan berdeekin koaligatuta dagoena, eta hor ematen da, zirkustantzia bat, eta da, bai ERZ zein BNG, EFA, segun nola esaten duzun, baino EFA-ren sortzaile, talde sortzaileak direla, ez? Eta beraz, lotuta daudela maila horretan EFA-rekin, beraz, talde horretan kokatzen dira. Eta EH Bilduk bere momentuan erabaki behar izan zuenean ze alderditan, ze talde parlamentariotan hobesan da kokatu behar zuen bere burua, erabaki zuen ba, ezkerreko profil markatuago bat azpimarratzen duen talde parlamentario horretan aurkitzen zuela kokapen hobea, ez? Europako ba, ezkerreko talde gehienak bertan biltzen dira eta guretzako importantea zen parlamentuan egin behar zen lanari begira inguratzea ezkerreko profil markatu bat zeukanein bat jenderekin. Nik esango nuke hor kokapena askoz interesgarriagoa dela, guk parlamentutik landu nahi dugun profilari begira, baina baita ere esango dizut orain parlamentu berrian ikusi egin beharko dela talde parlamentarioak nola gelditzen diren, ze osaketa daukaten, bilduko duten diputatu kopuruaren arabera ere aldaketak eta berrantolaketak egon daitezkela. Beraz, ikusi dezagun datorren legealdia nola datorren. Hor, DELEF taldeko beste alderdi bat, okerrez banago Podemos da. Bai. Atzo bertan, Pablo Iglesiasek EH Bildu bozkatu izan dutenei, botoa eskatu zien Bilbotik. Hor, Podemosen ezker estatalaren hegemonia bueltat dadila aldarrikatuz. Zer iruditu zitzaizun proposamena? Ba, zuk esan duzun bezala, nire ustez, deigarriena da, ez ikusteat gauza desberdinak bilatzen ditugula, ez? Berak esan duzun bezala bilatzen du ezker estatalaren hegemonia egoera bat bilatzea, eta bar, ez? Eta, zen dute, Espainia mailako planteamendu bat egiten ari dira Podemosekuak, eta gu aldiz ez gara hori, gu ari gara egiten, kilometro zeroko ezkerraren planteamendu bat Euskal Herriaren txako. Azkeneko urte hauetan eta azkeneko hauteskundetan bertan ikusi denez, ba, gero eta konexio handiagoa daukana bertako herritarren eta hautesleen artean.
Eta zentzu horretan, errespetu handiz, berak dioenari eta beren proiektuari, esango nuke, gauza diferentetan ari garela. Gu ezker soberanistaren proiektu bat ari gara lantzen Euskal Herri osorako eta beraiek estatu mailako beste planteamendu bat daukate. Hainbat puntutan gauzak egin ditzazkegu alkarlanean, orain arte egin ditugun bezala, baina esango nuke abia puntuko ezaugarriak guztiz desberdinak direla. Baitare kanpainako elementu eta murgildu zaipatuko genuke nekazarien haserrea gaur bertan biriatura irtengo dira. EH Bilduk zer proposatzen du zentzu honetan akordio komertzialei dagokienez ere hauek bertan bera utzi beharko lirateke edo mantendu daitezke? Bueno, nik uste dut akordio komertzial horiek banan ikusi egin behar direla eta ikusi eta aztertu zein den sortzen duten kaltea lehenengo sektorean, ez? Batzuk oso begibistakoak dira. Esate baterako, Marrokorekin Europar Batasunak duen merkatal akordioan gertatzen dira, horren arabera gertatzen dira gauza batzuk guztiz onartezinak direnak. Nekazariak hortaz kexu dira eta arrazoi dute. Ezin dira kanpotik datozen nekazal produktuak hartu besterik gabe, kompetentzia desleial bat eragiten hemengo produktoreei, eta gainera kanpotik datozen produktu horiei ez eskatzea hemengoi eskatzen zaizkin gauza berdinak, adibidez eskakizun fitosanitarioei buruz ari gara, ez? Horrek ez du zankarik, ez bururik. Eta nik uste dut horre islatzen dela errealitate zabalago bat, dana hainbat akordio komertzialetan erabiltzen diren irizpideak guztiz politikoak direla eta egiten direla mesede egiteko kanpoko estatu bati edota zonalde bati ustez eta aurretik lagundu behar diren interes politiko batzuk hobeki atera daitezen, ez? Beraz, nik uste dut hor aldaketa handia egin beharra dagoela, hori aldatu egin behar da errotik, eta badaude beste eskakizun batzuk nahiko logika handia daukatenak, ez? Adibidez, fiskalitatearen simplifikazioa edo tramite administratiboen erabateko murriztea, nik uste dut hori guztiz logikoa dela. Hala ere, nik uste dut hori dela urgentziazko agenda, aurre egin behar zaiona jakina, produktoreen biziraupena jokoan dagoelako, baina gero bestetik honi guztiari heldu egin behar zaiola beste ikuspegi batetik, ez? Eta nik hori faltan botatzen dut erabat politika nekazal politika europarretan. Eta dain zuzen, lehenengo sektorea sektore estrategiko bat dela, sektore honek ez du edozein gauza ekoizten, ekoiztu egiten ditu gu guztion elikagaiak direnak, ez? Eta beraz, sektore estrategiko baten ainako politikak martxan jarri egin beharko liratekeela, eta momentu honetan hori ez da gertatzen. Europatik datorren PAC delakoak, agronegozioa babestu besterik ez du egiten, eta gero bestetik baita ere subsidiatu egiten ditu hemengo produktoreak desagertu ez daitezen, baina egoera horretan gaude, hila alabiziko egoera batean eta hori errotik aldatu egin behar da. Industriaren baitan beste gai gakoetako bat, hainbat alderdik protekzionismoa eskatu dute Europarentzat. Europa berri industrializatzeko garaia da? Nik uste dut baietz, eta antolatu egin behar dira Europaren aukerak, regio eta zonalde Europar ikuspegi batetik, hain zuzen Europak soberania minimo bat izan dezan, ez? Azkeneko urte hauetan asko hitz egiten da autonomia estrategiko europarrari buruz, gehienetan hitz egiten da defentsari edo segurtasunari lotuta, baina autonomia horrek ere zerikusi esan nahi dut poliedrikoagoa izan behar du, ez? Autonomia hori industrian edota gauza askoren ekoizpenean nola lortzen diren bermak eta hori guztia ikusi egin behar da, ez? COVID-19-aren pandemian konturatu ginen Europarrok ez ginela gai ez da behar genituen musukoak ekoizteko ere, ez? Maskarillak eta ekoizteko ere.
eta China munduko fabrika bihurtua zela. Hori nik uste dut ez dagoela jasaterik, hori adibide txiki bat besterik ez da. Baina momentu honetan pandemiarekin zertxobait lausotu eginda hori, ez? Baina mundu mailako balio katearen kontzeptu hori globalizazioari esker edatu eginda modu ikaragarri batez, joerak orain beste batzuk dira, hurbilago dauden espazioetan eta aktibitate industrial hori konzentratzearena, eta Europak horri heldu beharko lioke soberania ikuspegi batetik. Guk soberania ikuspegi horren oso aldekoak gara, naiz eta batzutan, lehen esan dudan bezala, soberaniari buruz hitz egiterakoan, ematen duen erreferentzia egiten diogula bakar-bakarrik segurtasuna eta defentsaren ikuspegi horri, ez? Eta hor egiten ari dira nahiko interpretazio interesatuak. Asko hitz egiten delako Europaren autonomiaz, segurtasunaz ari garenean, baina gero bestetik sustatzen ari da eskema bat, defentsa eta segurtasun eskema bat guztiz NATOren menpekoa dena eta Europaren autonomia aukera guztiak erabat ezabatu egiten dituena. Eta beraz, gu horren aurrean oso kritikoa gara. Hor, bai, aipatu ditugun elementu hauetan, akaso gakoa izango den kontua, bada oreka, hain justu, ba beste Europaz kanpoko herrialdetara jotzen baldin bada industria bila edo nekazaritza bila, hori ere badelako, ba kutsaduraren kosteak gero beraiek eramaten dituzelako, horre, industria behar izan horiek berrindustrializatze eta sortuko lirateken kutsadura berri horiek, hor oreka hori nola bilatzen da? Erronka hori izango da, akaso nagusiki, sisteman? Merkatal harreman horien beste aspektu bat da, ez? Nork ordaintzen dituen produkzio beharren kosto ekologikoa eta karbono aztarna nork hartzen duen bere gain, ez? Eta nik uste dut hori oso presente eduki egin behar dela, baita merkatal akordio horietan ere, baina iruditzen zait klabea dela Europa eta inguruko eremu geografiko ekiko, eremu horiekiko duen harreman komertziala antolatzerakoan, ze ikuspegiaren arabera egiten den. Niretzako adibidez oso deigarria da Europako hainbat herrik Afrikari begira daukaten ikuspegi erabat estraktiboa dena, erabat neokoloniala, ez? Non oraindik ere metropoli hoiak kudeatu egiten dituen hainbat estatuetako politika finantzieroak, moneta inkluso eta bueno, akordio batzuen atzean, merkatal akordio batzuen artean filosofia hori badago eta nik uste dut ez dela onargarria momentu honetan harreman komertzialak Europar Batasunak mantentzea hainbat espaziorekin ikuspegi neokolonial horietatik, ez? Azken finean horrek elikatzen duen eskema da Europarron aberastasuna edo Europarron oparotasuna oinarri edukitzea beste askok eta askok pairatzen dituzten gabezien gainean, ez? Eta nik uste dut hori guztiz salatzekoa dela eta ez dela behintzat guk Europari buruz daukagoen irudikapena. Hor, hauteskundetako eztabaidan iragarri zenuen Next Generation funtsak austeritatea aplikatzeko elementu bilakatu daitezkela, jakineko nuke zergaitik, hau azaltzerik bai? Bai, oso erraza da. Next Generation funtsak 26 arte gastatzeko eta proiektuak aurkezteko denbora egongo da, baina nahiko azkar diru hori itzuli egin beharko da. Next Generation funtsen parte handi bat ez da itzuli behar, baina beste parte bat maileguak ziren. Oso interes txikia daukaten maileguak, baina mailegu horien kapital zentrala bueltatu egin behar da. Orduan, Estatu Espainolak esate baterako gutxi barru, ja egin beharko du plan bat, hori guztia nola hasten den bueltatzen, eta milioika da ikaragarri batetaz hitz egiten ari gara, ez? Eta gure kezka da horri gehituko zaiola NATOk eta Estatu Batuek Europar Estatuei egin dieten eskakizuna aurrekontuen portzentaia igotzeko gastu militarrari dedikatzen zaion
portzentaia igotzeko. Momentu honetan, Estatu Espainolean 1,26 gastatzen da inbertsio edo gastu militar horretan, ez? Eta hortik eta bira igo behar bada, beste milioika da bat esartu egin beharko da horretan, eta bi ordainketa behar hoiek maigaineratuko direnean, non baitetik murriztu egin beharko da gastu publikoa, eta guk susmoa daukagu, gehienetan egin den bezala, hori burrizketa hori gastu sozialetik etorriko dela, ez? Gastua ba hezkuntzan, osasungintzan edota trantsizio ekosoziala burutu ahal izateko egin behar diren inbertsio publikoetatik ba etorriko direla murrizketa horiek guztiak, ez? Beraz, oraindik ere oso fresko daukagu buruan 2008ko zor krisian zenolako sarraski soziala eragin zen, ez? Eta ez genuke nahiko hori inondik ere errepikatzea, ez? Eta beraz, erne egon beharko dugu guztiz onartezina delako horretara bueltatzea zer eta gastu militarra handitzeagatik. Hor, bukatzeko, hauteskunde hauetan barruti bakarra dago. Zer espero duzu Euskal Herritik harago doazen lurraldez baitare, bai Katalunia, Baleareak edota baitare Galizia ezkanpoko gainontzeko lurraldetatikan botoa espero da ere, bertatik? Bueno, nik uste dut, azkeneko urteotan Euskal Herria Bilduri dagokionez behintzat lortu egin dugula estatu mailan ospe bat irabaztea boto emaile aurrerakoi ezkerrekoen artean, ez? Eta beraz, momentu honetan pertsona horiek guztiak estatuan dagoen ezkerreko eskaintzarekin pozik ez daudenak, hori guztiek badaukate aukera bat Euskal Herria Bilduri bozka emateko. Euskal berezko jatorrizko planteamendu bat aurrera eramatearekin batera ezkerreko ikuspen sendo bat eramateko asmoa badaukagolako Bruselako instituzioetara, ez? Eta beraz, zentzu horretan gure kezka Euskal Herrian dago eta gure eskaintza Euskal Herritarrei egina dago nagusiki, baino jakina, bueno, ba plazer bat eta ore bat izango da ere estatu mailan sor daitezken kezkak eta bueno, ba aportazioak jasotzeko aukera eduki ahal izatea. Nik uste dut hainbat milaka herritarrek estatuan oraingo honetan aukera egingo dutela Euskal Herria Bilduren arte eta oso ongi etorriak izango dira. Ba, guzti horiekin gelditzen gara, Fernando Barrena, EH Bilduko hautagaia, ekainak 9ko hauteskunde hauetarako, eskerrik asko, goiz honetan gurean izateagatik. Mila esker zuei.